dut aurten indar berriturik du garela. Borroka aspaldikoa da, orain eta zientzian historia honekin 2017-tik ari gira, eta gero eta indar gehiagorekin ari gira. Aurten bai gara, errepikatzen dugu iazko desobedientziarako deialdi hori, baina indar handiz entzuen dugula pentsatzen dugu. Zuzenketarat ez joitea, gure ikasleekin elkartasunez, horiek euskaraz egiten dute, etzaile zuzendua, beraz guk ez dugu zuzenduko beste ikasleen trebetak. Balio ez duena da deus ez egitea, eta egiten den guziak lotzen dira gauza guziak elgarrekin, gurasoen ekimenak, saskarenak, negoziaketa, ekintzak, okupazioak, desobedientziak, guzti hori uztartuz, ustez, irabazteko esperantzarekin ari gira borrokan. O que está en tránsito para que tenga una acogida digna. Vamos a aprovechar para reivindicar como situaciones varias que están ahora mismo sufriendo Ez dago argudiorik pertsona batzuk kanpoan zergatik uzten dituzten justifikatzeko. Oraindik ez dago protokolo egiaztagarri eta argirik. Administrazioek koordinatu gabe jarraitzen dute eta ez dute irizpide amankomunik. EAE eta Nafarroa gizarte politiketan abangoardian jarri nahi dituzten adierazpen orokorrak ugariak dira. Harrera duina eta etxegabetasuna lantzeko planak ez dira falta. Aldiz, gertaerek, errealitateak zoritzarrez, erretorika hori gezurtatzen du. egin dezagun gure lurraldea harrera leku bat. Eta 2022ko urte honetako Iruñeko Sanferminetarako atzera kontaketa hasia da dagoeneko, hilabete eskaz falta den honetan, baina aurten ez da txosnaru gunerik izango. Herri Sanferminak plataformak bertan bera utzi baitu jaietarako prestuen egitarau osoa, udalak txosnak errotazarrera bidali nahi zituelako, eta ez dituelako onartu plataformak proposatutako gunea, eta ez da ere ordutegi murrizketa ere. Gertatutakoa azaltzeko, bat egingo dugu zuzenean Paula Garziarekin, Herri Sanferminak plataformako kidearekin. Eguerdion. Eguerdion. Bueno, zein izan da azken hilabeteotako gertakarien bilakaera hori, eta zenolako jarrera izan du Iruñeko udalak Herri Sanferminak plataformarekin? Bueno, iraileko Sanferminen mailan udalak proposatu zuen, ireki zuen email bat, edozein pertsonak proposamenak egin ahal izateko aurtengo Sanferminei begira. Guk aurreikusten genuenez aurtegiak lehentasunak izango genituela txosnaguna montatzeko, udazkenean bidali genien Herri Sanferminen proposamena zela bai Errekoletas plazan eta bai plazan egitaraua antolatzearena, aurreko urteetako dinamika berdinarekin jarraituz. Apirilean jaso genuen udalaren email bat, galdetu zea aurten zerbait egiteko asmoa geneukan, baina jadanik aurrera ditu dute ezinezko izango zela ez Errekoletas plaza ez plaza erabiltzea. Eta, bai, jarraitu. Horren aurrean gure bat eskatu eta beste proposamen batzuk jarri genituen mahai gainean, hala ere udalaren erantzuna ezezkoa izan zen berriz ere. Beraz, erantzun horren aurrean zein irakurketa egiten duzue zuek, eta ez bakarrik Iruñeko Sanferminetara begira, ez beste jai batzuetara begira ere, aurrekariren bat ezarri dezakela uste duzue? Guk egiten dugun irakurketa da, udalari eta jola interesatzen, Sanferminen erdian eta jaiaren erdigunean, Sanferminak ulertzeko eta bizitzeko beste modu bat ikustaraztea, ez? Posible direla Sanferminak egiteko beste modu bat eta horiek ikustaraztea. Horregatik gure irakurketa da alde zarretik eta jaiaren erdigunetik desagerrarazi nahi gaituztela. Udalaren aitzakia horretarako bizilagunen kexak, egia da udalak esan zuen arabera, kexa gehienak Errekoletas plazan
zentratzen zirela, horregatik gure proposamena izan zen, plazan egitea bakarrik egitaraua eta egitarauaren orditoria murriztea. Hala ere, berriro ere ezezkoa jaso genuen eta ematen ziguten aukera bakarra errepasar parkea edo laguna parkea zen. Hori esan bezala, gure irakurketa da desagerratzen nahi dugutela, udalari ez zaiolako gustatzen San Fermin partean zaileak, herrikoiak, feministak eta euskaldunak jaiaren erdigunean egotea. Nik ez ikustu, beste jai batzueko aurrekaririk markatu dezakeenik, egia da oso iruñera zentratua edo oso iruñean kokatua dagoen gatazka bat dela ez, UPNek eta Navarra Suma kasu honetan San Ferminak ikusteko eta modu oso konkretu bat daukala, San Ferminak privatizatzeko eta San Ferminez de postal olako bat antolatzeko, eta horregatik ez dela gustatzen beste eredu bat erdigunean jartzea. Dena den, aipatu duzue baina eta berriro, ez da naiz eta aurten txosnagunerik ez izan, festak ospatzeko beste modu batzuk ere bilatzen jarraituko dituzuela, bertan ere jarraituko duzuela, alegia. Bai, hala da. Nik uste dugu herri San Ferminak ez dela bakarrik txosnagune bat, ez dela bakarrik espazio bat izatea, baizik eta San Ferminak ulertzeko modua direla eta beste filosofia bat, Orduan, bilatuko ditugu beste modu batzuk, herri San Ferminak errotzen dituzten baloreak jaien erdigunean egoteko, eta herri San Ferminen filosofia, San Fermin bederatzi egunetan oso presente egoteko. Paula Gazia, eskerrik asko gaurkoan gurean izateagatik. Iraieko San Ferminen mailan, udalak proposatu zuen, ireki zuen email bat, edozein pertsonak proposamenak egin ahal izateko aurtengo San Ferminei begira. Nik ikusten genuen ez aurten lehentasunak izango genituela txosnaguna montatzeko, udazkenean bidali genien herri San Ferminen proposamena zela bai Errekoletas plazan eta bai plazan egitaraua antolatzearena, aurreko urteetako dinamika berriarekin jarraituz. Apirilean jaso genuen udalaren email bat, galdetu zera aurten zerbait egiteko asmoa genukan, baina jadanik aurrera ditugute ezinezko izango zela ez Errekoletas plaza, ez plaza erabiltzea. Horren aurrean gure bat eskatu eta beste proposamen batzuk jarri genituen nahi gainean, hala ere udalaren erantzuna ez ezkoa izan zen berriz ere. Eta urte bete, baino ez da falta, udal eta foru hauteskundeak ospatzeko eta inkestek erakusten dute Nafarroan behintzat eskuina gehiengo osotik urrun dagoela. Martxelo Díaz kazetariarekin aztertuko dugu, zabaltzen diren aukera guzti horiek. Eguerdion, Martxelo? Kaixo, eguerdion. Oro har 2019ko emaitzekin alderatuta, zein testu inguru aurreikusi dezakegu datorren urtean? Nik uste, handikan urtebete geratzen da, inkestetaz ari gara hitz egiten, baina sortu daitekeen panorama nahiko antzekoa izango dela. Orain arte, eskubiak ez dauka gehiengo osorik Nafarroan eta horren aurrean alternatibak osatzeko aukerak zabaltzen dira. Egun PSN-ren inguruan edo PSN lidergoa duela Nafarroko gobernuan, baina beti ere beste hainbat alderdiren sostenguarekin. Espainia, gobernu espainialaren antzera ere Nafarroan beharrezkoak dira akordio zabalak eta akordio zabalei esker lortzen da eskubiak bere ez inposatzea. Bai, izan ere alderdiz alderdi ikusita, ez da Navarra Suman edo UPN oraindik galdera asko daude argitzeke, baina dena den inkesten arabera gehiengo osotik urrun egongo lirateke, beste alderdien bilakaera nola ikusten duzu? Bai, hori da, lehenengo behar bada argitu beharko dute, bai Navarra Suma bezala aurkezten diren edo UPN bere kabuz joateko agutua egiten duen. Horren aurrean badaude oraindik ere PPek zer egingo duen, Ana Beltraren etorkizuna hor ere zalantzan dago, Ciudadanos badirudi oso etorkizun iluna duela eta ikusi beharko da Saias eta Daniroren plataformarekin zer gertatzen. Izan ere badirudi datorren astean aurkeztuko dutela bere plataformak egingo duela ekitaldi politiko bat. Ez dena den ikusten da hor, eskubiaren baitan zatiketa nagusi dela eta beraz oso zaila aurre ikusten da berriro ere Navarra Suma bezalako koalizio batean joatea. Hala ere, naiz eta Navarra Sumarekin denak elkarrekin joan,
inkestek aurre ikusten dutena da ez dutela gehiengo osorik lortuko. Ez hau da, ez direla nahiko beraien boskak ez direla nahikoak izango gobernatzeko. Ez erren aurrean, ikusten da ere, badigudi PSNren etorkizuna pixkat orekatzen dela, azken Maria Txibiteren lidergoa sendotzen dela, pixkat behar bada Pedro Sánchezen olatutik zehozer edo hartuta, eta badirudi, PSN edo inkeste guztiek ediotenaren arabera, PSN izango litzateke bigarren indarra, ez? Eta horrek suposatuko duke Nafarroan hartu beharko dukela ardura Nafarroa eskubiaren aurreko koalizio zabal edo akordio zabal horren lidergoa hartzeko, ez? Eta ikusten dugu, EH Bildu ere espazio hori sendotzen dela, hirugarren indar bezala ematen diote inkestek, geroa bai gain ditut, eta horren aurrean, uste ere nabarmentzekoa dela, beti ere, Nafarroan akordioak lortzeko ezinbestekoa den esparru bat dela EH Bilduk ordezkatzen duen. Hau da, eskubiari aurre egin nahi baldin bazaio, ezinbestekoa da EH Bilduren papera horregotea. Se ha producido, a nuestro entender, con unas... Sinatzeko, ez beste modu batean esan da, EH Bildurik gabe ateak zabalik izango luke eskubiak gobernatzen jarraitu alizateko, ez edo Nafarroko gobernura kasunetan itzultzeko. Geroa baik badirudi, inkesten arabera beti ere berakada txiki bat izango dula, baina bere esparrua ere bere referentzialtasuna mantenduko dukela, eta hor geratuko litzateke horretan ere, ezker zabartzalea osatzen duten, Podemos alduguk, ezker batuak eta batzarrek. Ez badirudi, azken aldian, sektore honek, elkartzearen bidea hartu duela, elkarrekin lanian ari direla, eta ikusi beharko da, azkeneko hauteskundetan sektore honek nahiko emaitzak kaskarrak atera zituen, eta pixka bat horren ondorioz daukagu ere PSNren gobernua, eta konparatuta Eusue Barkosek aurreko agintaldia zuzendu zuen gobernua ordezkatu. Ez beraz, bloke hori importantea da gehiengo ezkerreko edo gehiengo alternatiba bat osatzeko, eta ikusi beharko da azken hauteskundetan izan duten berakaldi horri eusteko gai diren ala ez. Eta gero, inkesta batzuk ere ematen dute Voxen presentzia egon daitekela Nafarroko parlamentua, baina hori ere ez dukela ere panorama orokorra aldatuko. Izan ere Navarra sumaren baitan Voxen adierazpenen antzeko ugari izan ditugu azken aldian, beraz beste eskuduko beste alderdi bat izango litzateke, baina eskubiaren blokeak edozein kasutan ez duen indar nahikorik izango, berriro ere Nafarroko gobernuaren berkonkistatzeko. Esaten duzunaren arabera, nabarmentzen duzu, akordio zabalak beharrezkoak izango direla, ezkerreko alderdien artean, hori dela argi dagoena behintzat, baina legealdi honi errepasoa inez ezin puntura arte ikusten dituzuzuk akordio horiek eratzeko aukerak? Bai, izan dira liskarrak, etxebizitzaren legearen inguruan, azkenean horrez da akordiorik izan dira ere, pai bezalako legea PSNek eskubiarekin bozkatu duena, beste batzutan ere geroa baik adibidez erlijioko irakasleen legearekin, Navarra sumarekin bat egin zuen, beraz horre izan dira akordioak lortzeko, esan dezagun, gehiengo naturalari muzin egin dioten hainbat akordio, baina orokorrean uste akordioak nagusi izan direla, eta pixka bat Nafarroko politika egintza esparru horretatik edo hildo horretatik markatu dutela, eta azkenean ostegun honetan bihar bertan badaukagu beste adibide bat, akordioak beharrezkoak direla, eta akordioak ez baldin badira lortzen porrotak izaten direla, bihar plantillaren behinpeinekotasuna gainditzeko dekretua berretsi behar du parlamentuak, eta horren inguruan negoziaketak izan dira azken aldian, eta gobernuak PSNek batez ere EH Bildurekin hizketan egon da, azkenean akordio bat lortzeko. Retirabideak izan dira, baina badirudi horre ikusiko dugu bihar akordioa heltzen diren ala ez, baina horrek negoziazio horiek erakutsi dute ere, Navarra sumarekin ez dutela hitz egin. Eta pixka bat eskenatoki hau horrela izan dela legealdi guztian. Azkenean lehen esan bezala, EH Bildurekin akordioak beharrezkoak dira
ezkerreko gehiago legeak ateratzeko, aurrera atera behar diren erabakiak aurrera ateratzeko, eta horren aurrean PSNek daukan aukera bakarra eskubiarekin hitz egitea, ez? Eta momentuz behintzat horri ez dio usten, edo bide horri ez dio usten, naiz eta noizean behin horrelako tentaldiak izan, ez? Orduan ikusi beharko da hurrengo agintaldirako ero, baina usten bi aukera garbi daudela, eta edozein lege bozkatzen denean, edozein erabakia hartzen denean, edo da akordio zabala Bilduren parte hartzearekin, edo eskubira begira jartzen beste gisa bateko politikak egin alizateko. Hori esek, beraz, momentuz atera daitezkeen ondorioak, foru hauteskundeak ospatu behar dira eta datorren urtean. Asko falta da, asko aldatu daiteke egoera, baina behintzat horixe heldulekoa. Martxelo Díaz, eskerrik asko gaurkoan gurean izategatik. Ondo izan dut, handikan urtebete geratzen da, inkesetaz ari gara hitz egiten, baina sortu daitekeen panorama nahiko antzekoa izango dela, ez? Orain arte, eskubiak ez dauka gehiengo osorik Nafarroan, eta horren aurrean, alternatibak osatzeko aukerak zabaltzen dira, ez? Egun PSNren inguruan, edo PSN lidergoa duela Nafarroko gobernuan, baina beti ere beste hainbat alderdiren sostenguarekin, Espainia, gobernu espainiararen antzera ere Nafarroan beharrezkoak dira akordio zabalak, eta akordio zabalei esker lortzen da eskubiak bere ez inposatzen. Eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez beste. Aldezagun bidea gure esku dagota, milaka lagungoiez eskutik oratuta. Jende zorian zua, herri libre batean, herri libre batean. Zerealen prezioa izugarri igo den unean iritsi da Ukrainako portuetatik. Zereala esportatzeko Errusiak eta Ukrainak adostu duten akordioa Turkiaren bitartekaritzarekin. Bestalde, Sergei Shoigu, Errusiako defentsa ministroak astearte honetan ziurtatu duenez, Ukrainako hegoaldeko Berdiansk eta Mariupol hirietako portuak prest daude eta lanean ari dira zereal horiek esportatzeko, aipatzeko gainera otsailaren 24tik blokeatuta zeudela portu horiek. Horiek horrela Errusiako defentsa ministroak atzo ziurtatu zuenez, portu horietatik mina jada kendu dituzte. Eta esanguratsua Ukrainako gerra ere, Euskal Herrian eragin egiten ari dela, esaterako hemen aurrean dugu Madalena hau egiteko, garia asko ekartzen dute Ukrainatik esportatzen den gari hori erabiltzen dute, eta hemen Ordizian azokango da eta okinek esan digute ikaragarri igo dela, 130% igo dela gariaren prezio, eta horrek ere salmentetan izugarrizko eragina du. Errusiako eta Ukrainako gobernuek aurre akordioa lortu dute Turkiaren bitartekaritzarekin, Odesatik alez eta gariz kargatutako ontziak atera alizateko. Kremlineko iturriak aipatuta izbesti egunkariak adierazi duenez. Informazio horien arabera, Ukrainako uretan Turkiako armada arduratuko da minak eta beste edozein lehergailu kentzeaz, baita ontziak lurralden neutraleraino eskoltatzaz ere. Oraingoz plana Odesari bakarrik aplikatzen zaio. Vladimir Putin Errusiako presidenteak adierazi du Errusiak ez ditula esportazio horiek oztopatzen, eta Ukrainak beste bide batzuk erabil ditzakela. Hala nola Berdianskeko portua Azov itsasoan edo hainbat herrialdetan zehar, tartean Bielorrusian. Не мы же заминировали подходы к порту. Это Украина заминировала. Я уже много раз говорил всем нашим коллегам. Пусть они разминируют, и, пожалуйста, пускай корабли с зерном, груженные зерном, выходят из порта. Мы гарантируем их. Aurre akordioa aste honen erdialdean berresta aurre ikusten da. Sergei Lavrov eta Sergei Shoigu Errusiako kanpo arazoetako eta defentsako ministroak urrenez urren ekainaren 8 eta 9 Turkiako hiriburuan euren homologoekin biltzen direnean.
Izbestiak aipatzen duen iturriak dio ale ukrainarra orain trenbidez eta lurreko beste baliabide batzuen bidez ematen zaiola Europar Batasunari, eta ondorioz oraindik ez dela iritsi azken kontsumitzaileengana. Bestalde egunkari errusiarrak Ankararen bitartekaritza goraipatzen du munduko elikagaien krisia arintzeko akordio honetan. Akordioa zerealen prezioa izugarri igo den unean iritsi da, mundu osoko ahal esportatzaile nagusietakoak blokeatuta egon delako. Ukraina munduko 5. bidalketen 9%. Otsailaren 24an gerra hasi zenetik 22,5 milioi tona zereal blokeatuta daude Ukrainako portuetan. Hala ere Putin presidenteak ukatu egin du Ukrainako gerra zerealen prezioen igoeraren erantzule denik, baizik eta data luzeko arazo bat dela, pandemiaren aurretik ere hasi zena. Я уже много раз говорил. Eta 2024ko udazkenerako Europar Batasunak telefonoentzako kargailu bakarra izan nahi du. Gailu elektriko gehienetan ezarriko da eta ordenagailuen kasuan 2028tik aurrera ezarriko zaie behar hori edota arau hori. Ordutik aurrera fabrikatzaileek beharrezkotzat izango dute kargailu hori beren gailu ertain edota txikietan ezartzea eta besteak beste telefonoetan, tabletetan, liburu elektronikoetan, kamera digitaletan, aurikularretan edotak bideokontsoletan ezarri beharko dituzte. Kargagailu bat mugikorrerako, beste bat tabletarako, 3. bat kamera digitalerako, bideokontsolarako, entzungailuetarako eta Europak aski dela dio. Europar Batasunak erabaki du USB-C modako kargagailu unibertsal bat ezartzea gure bizitzan aro digitalean 2024ko udazkenetik aurrera lagun ditugun gailu guztientzat. Baina gailu elektroniko guztietarako kargagailu bakarra izatea ez da abantaila bakarra. Thierry Breton Europar Batasuneko barne merkatuko komisarioak azaldu duenez, arau berri honek 1000 tona hondakin elektroniko aurreztuko ditu urtean. Eta hori arau bakar baten bidez. Gainera urtean ia 200 kilo CO2 murriztuko lirateke. Alegia 10 milioi smartphone eta 2600 tona lehengai. 2600 tons. Eta badakigu gaur egun lehengaien egoera inoiz baino kritikoagoa dela. Raw materials more than ever. Araudiak alferrikako erosketak eta materialak alferrik galtza saiestuko du. Estandarizazio horretatik libratzen dira ordenagailu eramangarriak, errele adimendunak eta USB-A bere tamainagatik jasaten ez duten gailu txikiak. Europako kontseiluak eta parlamentuak formalki berritsi behar duten akordio horretara iristeko, oraindik USB-C erabiltzen ez duten Apple bezalako enpresa boteretsuen erresistentzia gainditu behar izan da. Hain justu oraingoz Applek ez du Europako araudi berriari buruzko adierazpenik egin, baina duela gutxiko zenbait filtrazioen arabera, 2023ko iraian hasiko da USB-C sarrera bere mugikorretan jartzen. Ikuskizunak eta zinema. Horretan da aditua Hortzia Kosta. Oso gaztetik hasi zen gimnasia munduan. Cecili Ugarteren gidaritzapean 15 urtez egon zen estatuko txapelketetan parte hartzen eta irabazten. Hala ere, lesio bat izan eta gero, bere pasioa utzi behar izan zuen eta gaur bere ogibidea denaren lehenengo pausuak ematen hasi zen. Nire lehen mundialaren aurretik, apurtu nuen nire belaunak eta hor gelditu zen nire kirolaren abentura. Egon nintzen urte bat pentsatzen zer egingo dut orain, zeren egon nintzen 8 ordu egunero entrenatzen, olimpiadetan egoteko eta aldatu behar nuen nire ilusioa. Eta aurkitu nuen ikuskizunak eta zinema. Joan nintzen Las Vegasera eta hor egin nuen Cirque du Soleilekin castinga pasatu nuen eta
hor hasi nintzen pizka bat ikuskizunaren munduan. Las Vegas bezalako hiri batean bizita laster konturatu zen zer zen benetan egin nahi zuena. Cirque du Soleil egon nintzen 5 urte eta nengoen bizitzen Las Vegasen eta konturatu nintzen hiri hori esen niretzat. Etortzerakoan hasi nintzen lehenengo ikuskizunak egiten eta bapatean nire kidea etorri zen, proposatu zidan zerbait egitea leku honetan. Eta, ailegatzerakoan ikusi nuen oso klaro. 180 ikasle eta 7 irakasle ditu zuzentzen duen Gasteizko Txiribuelta Zirku Eskolak, eta bertan bere ilusioa eta pasioa ikasleei helaraztea du xede bezala. Niretzako ere bai da ikustea hemen Gasteizen nola sartzen da zirko mundu hau hirian. Zuk ilusio badaukazu edo zerbait espresatu nahi baduzu, aurrera egitea. Neurtu behar duzu non zauden. Hemen ezin dut egin ikuskizun bat 50 artistekin, eszenatokia super handia, garestia, zeren publikoa txikia izango da. Ikuskizunen munduak dituen mugak zeintzuk diren ezagututa, hortzik zirku ikuskizunen etorkizuna positiboa dela antzematen du. Izan ere aukerak badaudela onartzen du, beti ere oinak lurrean izan da. Gasteizen momentuz motz gaude, baina Bilbon leku gehiago daude eta hasi dira masterclass egiten eta hau hasi da, umeak hasi dira, batzuk jarraitzen dute eta horiek bultzatuko dute dena. Dena prest dago Arabako bertsolari txapelketaren finalerako. 2 egun baino ez dira falta Europa Jauregiko Maria de Maestu auditorioan izango den hitzordurako. Bertan izango dira finalerdietan sailkatutako 6 bertsolariak. Manes Agirre, Paula Amilburu, Perua Barrategi, Oiane Perea, Xabi Igoa eta Iñaki Binaspre. Larun batean, hilaren 11an, arratsaldeko 5:00 aurrera igoko dira Oltzara 600 lagunen aurrean. 2019tik jokatuko den lehenengo finala izango da eta 30 bertsolarirekin abiatuta finalera iritzi diren 6etako bati irabazleari txapela jantziko dio Serapio López Ortuetak 1982an lehen bertso eskolen sortzaileetako bat izandakoak. Ikuskizun paregabe aurre ikusten da Gasteizen. Izan ere, Arabako bertsolari gazte eta veteranoen arteko jokoa ikusteko aukera izango da. Amilbururentzat gainera lehen finala izango da. Besteak, aurretik Arabako bertsolari txapelketaren finaleko oholtza gainean aritutakoak dira. Esaterako, Iñaki Binaspre azken edizioko txapela jantzi zuela eta Oiane Perea horrelako 4 eraman dituela jada. Sarrerak dagoeneko salgai daude bertsosarrerak.eus webgunean. Gaur etorriko altzara. Eta gauean? ¿Te gusta? Vamos. Let's go. Gauerdian zelai bakarti bat, herriaren mugarrian. Zurrumurru batek apurtzen du, haraneko isila. Aingerua deabruz jantzita, sorbaldatik zirika. Honena galdu nahi ez badek, ezin gaitu kerretira. Besoak